esperando aquí. Ongi etorri, beranduegi web telebistaren albistegira, Michel Aliot Magui lapurtarrak atzerri ministro kargua utzi du Frantzian, Tunisiako diktadurarekin izandako harremanek eragindako eskandaluarengatik. Ez dago argi, Aliot Marik politika munduan jarraituko ote duen, ala beste zeregin batzuko betxituko dituen, ala nola lapurtiko umeak profesionalki izutzea. Notizias taldeko egunkariek asteburuan argitaratu dutenez, Ana Urtxuegia, Lasarte Oriako alkate ohiak, hainbat terreno eta etxe erosi zituen Nikaraguako Somoto herrian, horretarako kooperaziora bideratutako diru publikoak erabiliz. Mucho dinero. Yo gestiono mucho dinero. Gaiari buruz galdetuta, Urtxuegiak hitz beste egin du eta travestismorako duen zaletasuna hitz egiten hasi da. Y me ponía chaquetas de hombre. Yo no soy una perita en dulce. Es una mujer fuerte, educada en la fortaleza, casi militarmente por mi abuelo, autoridad. Los perjudicados van a ser ustedes. Topaguneak Euskara Elkarteen Federazioa kongresua egin zuen larun batean eta gehiago eragiteko asmo irmoa azaldu du. Horretarako tresna nagusia, txosten hau. Txostena euskalgintzako espezie endemikoa da. Soziolinguisten eta euskalgintzako adituen kumea izan arren, onarpen publikoaren ondoren berak bakarrik eragiten du. Bideoan ikusten dugun moduan, pixkanaka hurbiltzen da erdaldunengana eta euskaraz hitz egin dezaten konbentzitzen ditu normalizazio esaten zaion estalketa erritualaren bidez. Oskar sariak banatu dituzte asteburu honetan eta pelikularik onenaren saria erregearen diskursoa filmarentzat izan da. Film horrek hitz egiteko zailtasunak dituen monarka baten istorioa kontatzen du. Joño, alkoholismoa putekin ibiltzeko zaletasuna eta hartzei tiroka ibiltzea gehitzen baldin badiozu Juan Carlos Borboikoaren istorioa da. Apple etxeak aste honetan aurkeztuko du iPadaren modelo berria. iPada zer den ez dakizuen ontzat, azalpen labur eta simple bat. Telefono honen gaitasun berdinak dituen tresna bat da, baina telebista baten tamaina dauka, garraiatzeko ezinezkoa izateaz aparte, izugarrizko pisua ematen diona. Izugarrizko aurrerapen teknologikoa inondik ere. Jaso dugun erantzun kopurua ikusita, nabaria da gure ikusleen artean sormena piztu duela marrazkiak. Internet kontuetan ezaguna da gometxa hotelera asteburu pasa bidaliko duguna. Gorka Julio ziberrandoa indarra. Zorionak teketen, goazen komiki berriarekin, bi aste dituzue buruari eragiteko. Ibarrangeluko Olaia erretegian bi lagunentzako afaria irabaz dezakezue oraingoan. Beranduegi abildua argia.comera bidali zuen erantzunak. Animo eta ekin lanari. Aitziber naiz, Bergarakoa naiz eta 25 urte dauzkat. Iradi naiz, 24 urte ditut, eta zoritxarrez orain ezin naiz Portugaleten bizi. Bergoima de Hernaz del Pozo naiz, 23 urte ditut eta gazteiztarra naiz. Iasin naiz, 22 urte ditut eta Zakurrak netxea etorri arte Donostin bizi nintzen. Ni Aiala Zalibar naiz, gazteiztarra eta 24 urte dauzkat. Michel Barramirez naiz, 20 urte dauzkat eta Donostikoa naiz. Endika naiz, 23 urte dekodaz eta Zakurrak nire txera joa etorri zirenean Larrabetzun bizi nintzen. Beñat Lizea naiz, 22 urte euskat eta Zumaiarra naiz. Euroaginduaren aurkako astebeteko itxialdia burutu dute 8 gazte independentistak Izpuran. Urriaren 22an gazte mugimenduaren aurkako operazio zabala egin zen Hego Euskal Herrian. 14 gazte atxilotu eta inkomunikatu zituen Espainiako poliziak, torturak salatu zituzten denek. Operazio horretan ordea 8 gazte hauek ihes egitea lortu zuten. Urrian 21eko egun horretan, ikusi neban izan zen, polizia nire atzetik zebiela eta nik orduan susmatu neban gau hori izan alzala nire etxera etorri alziena. Gurasoi esan nien atzetikan jarraikan euskala eta erabaki nuen etxetikan kanpo loitea.
Ni gazte bezala, militante politiko bezala, ezin dut onartu, ba, polizian eskuetan bostegunetan erori, ni torturatu, eta ba, hori, ez, nire kontrako autoinkulpazio, eta beste ez dakiz ema gazten kontrako izenak eta botatzia. Ez. Fuertia, ba, hori, lehenengo momentuak oso, oso fuertia. Oso fuertia, de repente, ba, esnatu, atea juntzabaltzea, eta de repente topaten dozuan, ba, dozen erdi, guarda zibilak askoz, eta guztiz, jositzat. Danbatekoak eta polizia abran la puerta jardun zuen. Bulte izosten eta sartu ziren barrura. Hamabi urteko mutiko eskorrai, berriro mehatxate zion, que por el bien de tu familia, dinos donde está tu hermano, eta gizon hartu, eta gizonen eraman intzuen. Pentsatzen nuen, atxilotu izango zala gizonare. Eta galditu nitxan, hamabi urteko seme batekin itxian, beste bat nun zegoen, jakin gabe, gizona nunekan jakin gabe, eta zein bihar nuan jakin gabe. Karagarria. Situazio gogorra, gauz bat, norbea pentsatzen da, bueno, ba, ba, supera hori ara, ez? Eta, baina beti buruan gehatzen da hori, bueltaka. Inori opa ez diosun zerrai da, ez? Eta orduan, ba, gogor heldu behar diozu eta aurrera jarraitu. Baxen Nafarroako herri txiki honetan publikoki agertu aitzin, bikote, senide eta lagunek ez dute haien berririk izan. Lau hilabete ez etxetan gordeta izan baitziren. Gaur, hemen bintu planet, ikasbe, irakasbe, eta gero, bande gaztelenean, eskuran, sorti gazte interpretatzen izten, atotutako itxikazteari barrezko bandei diokuzi. Zakazte bat. Larun batean, musika jaialdia ospatu zen Kanbon itxialdiari amaiera emateko. Bertan, Ipar Euskal Herriko zenbait autetxik gazteak haien etxeetan hartuko zituztela iragarri zuten. Txaiaren 28an, itxialdia amaitu eta hurrengo egunean, polizia frantsesak lau gazte atxilotu zituen. Erreportajea iztean, gainerako lauek autetxien etxeetan jarraitzen dute. Negozio batzuk presta gertu dira guri babesa emateko, haien etxeetara goaz, baina oza, beti ere gorde gabe eta bizitza publikoarekin jarraituz, etorkizunean ere ba, Ipar Euskal Herrian bizitzeko eta ba, bakoitza bere kabuz bizitzeko, lan egiteko edo dena delakoa, baina oza, gure helbururik garrantzitsuena da gure militantzia politikoarekin jarraitzea. Esko euriak kale hauetan zabuka ibilia naiz amodioen atzetik. Puerto Maderoko moletan izerdia isuri dut eta trenetan iesi joan naiz. Labanetatik baina beti lasaitu izan hau Buenos Airesko euria. Mikel Marquez 1971ko urriaren 4an jaio zen Errenterian. 15 urterekin hasi zen gitarra jotzen eta lehen kantuak egiten. 1989an grabatu zuen lehen maketa. Bi urtera lehen diskoa eta ordutik beste 7 disko eta zuzeneko hainbat ikuskizun egin ditu Paco Aristi idazlearekin batera. Honetan hasi zenetik, gaur arte euskal musikak izandako evoluzioaz galdetu diogu. Asko aldatu da gizartea. Nik lehendabiziko diskoa atera nuenean, ba, pentsatzazu, ba, urte hartan aterako zirela pues, dozena bat disko, euskeraz, ez? Esan nahi dut, eta ordun oso diferentea zen, ez? Egiten genuenak beste reperkusio bat zeukan automatikoki, ez? Artistikoki ere, nahi baduzu, inkluso ikusten baduzu guk egiten genitun disko vinilozko handiaiek, ez? Ba, estetikoki objektua bera ere, diskoa bera ere, ez?
gauza potente bat zen, ez? Gauza hundi bat, eta horrez. Eta gaur egun aldatu da guzi hori, ez? Aldatu da, pixka bat, bueno, bilaka erabat egon da, ez? Oen hamar urte, eta gaur egun, ez? Aldatu da musika ulertzeko edo musikaren arte bezala, esango nuke ulertzeko kontzeptua aldatu da. Nik uste artetan gehien aldatu dena musika izan dela, ez? Azkenean pintore bat orain 20 urte eta orain, bueno, nolapatxe ba, antzeko zea bat zeuken, ez? Estatus bat edo nadalako, ez? Baina bai egia da musikan egin dela izugarri masifikatu egian, ez? Eta musika ere bastar guzietan dago, ez? Et, taberna guzietan, leku guzietan, musika, etengabe musika, musika, musika. Orduan, egia da pixkat balorea galdu duela zentzu hortan, ez? Musikaren per se, arte zera horrek, ez? Eta hau da, gaur egun gure egoera. Hala ere, nik sinisten dut, hola tipo bat gitarra batekin eta zuzenean kantatzen ari denean sortzen den zirrara edo komunikazioa, oaino gehi urte eta orain berdina zela. Sarean topatu dugun bideo honekin esango diogu agur 7. saioari. Gernikako Seberaltube ikastolako Kepa, Mikel, Bingen eta Paul ikasleek oso modu praktikoan azaltzen digute ikastolako jangelan sortzen duten hondakin organikoa nola bihurtzen duten komposta. Adibidez, kentzetzagu oskola guztizek, honek zertzuek, eta kompostera dugaz botatzen, dana. Botata ausen nien pixuan. Ukua utzitzuko gu. Eta gero botako txegu ziku eta nazten gu. Komposta egiteko, bihar duguna da kompostera bat, ongarri apur bet behien, eta gero bihar duguna die materia sikue, karbona dana, eta gero materia organiko berdie, hau dana, adiez barazkizek frutak eta horrelako gauzak, diena nitrogenoa. Laguntzari gabe, soberakinak bildu, prozesurako prestatu eta komposta sortzen dute. Askotan, zail eta korapilatxu azaltzen diguten hondakinen arazoak, irtenbide erraz eta merkea duela erakusten digute bideo honetan Gazte Bizkaitarrek. Botatzen duguen, eta pinotxu edana, apurtu bai, apurtu, apur bai. Apurtu txezu, apur bai. Arrautxan kaskarak. Argia.comeko multimedia atalean duzue bideoa osorik ikusteko aukera. Goida dierikani, jentieke, ez dago itxen hau, bai, pentsetan duguelako aspergalixe dara egunero, eta itxe, baina azken baten ez dugu, guztetan hain, beste bakarri da, sobretu jatxune organiko hartxie, botatie da, gero apurret, batxiku edo botatie, deko zuna itxien oran. Datorren astean, egia, gezur eta kontra esan gehiago, beranduegi, astero bezala. Baina gara maitxakona, bizetan.